Arratsaldeon, ongi etorri Gutun Zuria jaialdiaren bigarren egun honetara, arratsaldeko lehen saioa da hau. Txikitik idaztea handi da gaur arratsaldeko lehen solasaldi honen izenburua, goiburu adierazgarria hizkuntza txiki batean bizigaren ontzat. El encuentro girará en torno a cómo escribir desde lenguas no hegemónicas, desde Beraz, itzengo dugu, nola jardun euskeratik eta Olga Novo idazleek poesiaz, gorputzaz, poesia eta espazioez hitz egingo duten hori guztia. Beti ere, noski, hizkuntza minorizatu txiki batean idazten duten sortzaileen ahotsez, noski. Paso a presentaros a las invitadas de esta tarde. Eta orain arratsalde honetako gonbidatuak izango ditugu, Olga Novo eta Miren Agurmeabe. Olga Novo pantalla bidez jarraitzeko aukera izango dugu, pantailaren bestaldean egongo da, poeta da, saiakerak egiten ditu, itzultzaile ere bara, eta literatur kritikoa, Galiziar filologian doktorea da, eta hainbat ikerketa argitaratu ditu literaturaren gainean, eta 5 poesia liburu argitaratu ditu, azkena Felicidade deitzen da, eta Galiziako 2019ko liburu onenaren saria jaso du, kritikaren saria baita, eta Espainiako poesia sari nazionalare jaso du. Eta aurrentzat idazten du, beraz, adin tarte guztientzat idazten du. Itzultzailea ere bada. Lekeitioko idazleak ere, Nobok bezalaxe, hainbat sari jaso ditu bere ibilbide luzean. Bere poema liburuengatik esate baterako Espainiako kritikaren saria jaso zuen, eleberriengatik, narrazioengatik, ipuinengatik ere bai, ezagunak dira bere 3 Euskadi literatur sariak haur eta gazte sailean. Gainera, Miren Agurrek hainbat literatur topaketa entzutetsuetan parte hartu du, munduan zehar, hemen eta han hainbatetan. Bi emakume hauekin batera, Beñat Sarasola egongo da. Berak gidatuko du gaurko solasaldia. Beñat literatura kritikaria da, idazlea ere bada, poesia, narrazioa eta itzulpen gintzan ere aritu da. Gainera, ETBko Sautrela literatur saioa zuzendu eta aurkeztu zuen, gogoan izango duzue. Berehala hasiko dugu solasaldia, baina antes, os quiero recordar que... Baina, esan nahi dizuet, oraingo elkarrizketaren ostean, internet bitartez jarraitu dezakezuela urrengo solasaldia baitaren Marta Rosler ekingo dugu, Nueva Yorketik, Marcelo Esposito Buenos Airesetik, eta elkarrizketa horretarako Inma Prieto izango dute bitartekari Palma de Mallorcatik, eta hori webgunetik jarraitu ahal izango duzu, Olga, Miren Agur eta Beñaten txanda da. Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Boa tarda, Olga Novo. ¿Nos escuchas? Boa tarde. Eta Miren Agur, kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Bueno, gaurkoan nereak esan duen bezala, txikitik idaztea handi da izenburua, izan ere, bueno, badakizue, ustez esaten dute, Miren Agurmeabek eta Olga Novok eta txikitik idazten omen dute zentzu askotan, ez? Hori esaten dute diskurso hegemonikoek askotan, ez? Bereien poesia genero nagusia, esaterako poesia delako eta poesia genero txikitzat jotzen dutelako batzuek. Hizkuntza gutxituetatik ere idazten dutelako, galegotik eta euskeratik. Baina nik uste bereien obrak irakurri duen edonork, berehala kontrolatuko da espazio handietara jotzen dutela idazten jartzen direnean. Eta bere obrak irakurtzen dituenak lurralde handiak aurkituko dituela bere liburuetan. Esango nuke era berean, biak daudela beren sormen ibilbidearen puntu gorenean, edo gorenetako batean behintzat, ez?
Aipatu du Nereak, Olga Noboren azkeneko liburuak, Felicidadek lortu dituen sariak, baina Miren Agurmeabek ere azken urteetan atera dituen liburu gogoangarriak, bai poesian, bai narrazioan, itzulpengintzan, ere ez dira nola nahikoak, eta beraz, esango nuke bi poeta haundiren aurrean gaudela, eta gainera beraien ibilbidearen puntu oso esanguratsuan. Orduan guretzat plazer bada biak hemen egotea elkarrizketa honetan. Era berean esango nuke bien poetikek antzekotasun nabarmen xamarra dituztela, ez? Nahiko identifikagarriak diren hainbat ezaugarri komun dituzte eta elkarrizketan aterako dira gai horiek, espero ezagun ahalik eta gehien garatzea. Baina era berean oso identifikagarriak diren ahotsak dituzte beraiek, ez? Alegia esango nuke bai Olgaren poemak hartuta edo bai Miren Agurmeaberen testuak hartuta, irakurle zailduak laster xamar identifikatuko dituela testu horiek norenak diren, ez? Eta hori askotan izaten da idazle bati eskatu dakioken gauzarik handienetakoa, ez? Eta bi poeta hauek lortu egiten dutela esango nuke, ez? Bueno, sarreratxo honekin bukatzeko ohar txiki bat. Sarrera euskeraz egin dut, baina elkarrizketaren jarioa eta elkarrizketaren etorria pixka laguntzeko gazteleraz egingo dugu hiruen artean, solasaldian zehar, nahiz eta Miren Agurta nire artekoa gazteleran nahiko arraro suertatuko zaigun, gazteleraz hitz egitea elkarrekin. Baina hori bai, tartekatuko direnean poemak, bai gazteleraz, bai galegoz eta bai euskeraz irakurriko dituzte, eta bukaeran 10 minutu izango dituzue, nahi izan ezkero, zuen hausnarketak edo galderak egiteko, hor norberak nola ez nahi duen hizkuntzan galdetu ahal izango du, gazteleraz, euskeraz, edo baita zergatik ez galegoz ere. Eta, bueno, ja, pixka lehenengo galderarekin hasteko, lehenengo galdera lotuko dugu jaialdiaren titulu nagusiarekin, ez? Badakizue, titulua hemen da, hemen non guztiak biltzen dituen lekua, eta non guztiak biltzen dituen leku hori beste poema batetik hartutako lerro badak, Koldo Izagirreren poema batetik hartutako lerroa da. Eta poema horrek hemendik idazten dugu izena du. Orduan, lehenengo galdera moduan, egin nahi nizuen, ya paso al castellano. Eta orain gazteleraz jarraituko dut, esan bezala lehenengo galdera. Jaialdiaren izenburuarekin lotuta dago. Hemen, non guztiak biltzen dituen lekua, Koldo Izagirreren poema batetik hartutako esaldia da. Poemaren izena hemendik idazten dugu da, eta badakigu hemendik horrek azken urte honetan gogoetarako eman duela, ez da, presentzialtasuna, eta honek ere idazkeraren aldetik, joko ematen digu, lekuei buruz hitz egiteko, poesian agertzen diren lekuak, idazkeran agertzen direnak, baina zein da egiten duzuen lehen gogoeta? Hemen horri buruz. Hasi aurretik agurtu nahi zaituztet, eta barkamen eskatu ezin naizelako horregon, beraz, hemen arraro bat da, eztabaida hau urrunetik egitea. Hemen badaukagu virtualtasun bat, eta espero dut beste momentu baten horregon izatea zuekin. Niretzat plazerra izango litzateke hor zuekin bertatik bertara hitz egitea, eta Mirenekin horregotea. Asko maite dut Miren, eta miretsi egiten dutaren lana, eta uste dut aspalditxo batez elkar ikusi gabe gaudela, eta behinat ezagutzeko aukera ere gustatuko litzateke eukitzea, baina momentuz horrela egin behar da, mila esker luzatu didazuen gonbitagatik, eta agurtu nahi ditut baita hor bertan daudenak, edo pantalla bitartez ikusten ari direnai. Bertso edo esaldi honi buruzko gogoeta, niretzat hemen hori, hau da, non guztiak biltzen dituen leku hori definizio oso ona da. Poesia definitzen du, hau da, poesia maitasun lurralde bezala hartuta,
hau da, terminoaren zentzu sakonean poesiak integratu egiten du, harmonizatzen duen leku bat da, eta ez da ezer kanpoan uzten, ez dago esklusiorik, ez da, beraz, hemen munduari horrelako leku bat eskaintzen dio poesiak, hau da, edertasuna dagoen leku bat. Eta azken finean hori da, azkenenik daukagun babesa, ez da, historiaren nondik norakoak ikusita, uste dut, benetako poesia sakona den hori, ez da, ez literatura artifizioa den poesia, ez, poesia sakonak askotan hitz egiten digu intrahistoriari buruz. Bizitzari buruz hitz egiten digu poesiak, ez da, non horri buruz, hau da, non guztiak biltzen dituen lekuari buruz ari zaigu poesia. Eta gogoeta honekin batera poema bat irakurri nahiko nizueke, intrahistoria deitzen dena zuzen ere. Eta galegoz irakurriko dizuet. Haurdun nengoenean idatzitako poema bat da. Eta egin nuenean hori izan nuen buruan, hau da, non bat zen, baina non guztiak biltzen dituen leku, hau da, utopiaren gune moduan idatzi nuen, baina hor niretzat espazio hori benetakoa zen, nire sabela zen, bizitza berri bat barruan zeukan sabela, ezta? Eta hori azken finean gure lehen babeslekua da, sabela, denok egon gara hor, eta denok egon gara jaio zain. Historia. Estás dentro, como en un mundo esférico e perfecto, onde non hai fronteira, nin exclusión, nin Deus, no teu ceo estrelado de vitaminas. Estás dentro da paz total, na alegría concreta da existencia, cando chuchas a man por instinto de succión, como fai o meu cerebro coa música, estás dentro da armonía que está dentro de min, conectada cos astros e co teu corazón que aprende o compás binario de sístole e diástole. Libre, como se é cando se ama, como se é cando se crea, cando se cree que se pode ser libre, estás dentro da poesía que me ensancha ata igualarme o diámetro da pureza. E eu empezo a entender que só esta revolución hormonal cambia para sempre a miña historia dentro, onde estás, como nun mundo esférico e perfecto, onde non hai fronteira, nin exclusión, nin Deus, no teu ceo estrelado de vitaminas. Muchas gracias. Mila esker, Olga, lehenengo gogoetagatik eta poesia ederronegatik, Miren agur. Zure kasuan, zein izango litzateke lehenengo gogoeta hori? Hau da, zein da leku hori, non hori? Lehen hemen hori buruz zer esango zenukezuk. Beno, nire buruz pentsatu behar dugu bilaketari buruz, ezta? Non dago leku hori eta ez da erresa. Ez da erresa azken finean baloratzea ñabardura guztien garrantzia, ezta? Hau da, gure poetika nola sortu da, ze informazio, ze ñabardura, zerk sortu du gure poetika, uste dut, gauden momentu honetan, hor badauzkagu, bengala batzuk, aleatorioki bidali ditugunak, baina modu batean, alabestean, ondo dagoen lekura eraman gaituenak, ezta? Bueno, niretzat egokia da, hau da, leku egokia. Ni nagoen lekua leku egokia da niretzat, naiz eta batzuk kritikatu, egoki hitz hori. Eta zein da hemen hori, leku hori, alde batetik, niretzat, zein da niaren lekua, eta beste alde batetik memoriaren lekua, niaren lekua. Zer esan nahi dut horrekin, niretzat ezinezkoa da hitz hori idatzi gabe. Noski, batzuetan, izen ordaina norberarekiko erreferentzia da, eta beste batzuetan, hitz horrek eragina izan dezake beste individualtasun batzuetan, eta zentzu kolektiboa har dezake. Hor badago hiperni bat, hiperni, baina ez da baita niri buruz hitz egiten duen ni bat. Eta esan bezala, memorian lehen lekua ere bada, leku egoki hori, dakigun moduan, memoria ezin dugu izoztu.
izotz bloke baten moduan ezin dugu gorde. Eta gure subjetibotasuna sortzen duen errelatoak, zer ematen digu guri buruzko memoria bat ematen digu, eta gure inguruko munduari buruzko memoria bat ematen digu, baina memoria hori zatikatutako memoria bat da. Ez da guztiz zehatza. Eta era berean guk manipulatu egiten dugu memoria hori sortu nahi dugun efektuaren arabera. Beraz, ni esan da eta memoria esan da, uste dut ni eta memoria hitzak aipatuta, bi leku erraldoi buruzari naizela, hor edo zer sar genezake, ezta? Ia gauza guztiak sar genitzake. Beraz, oso espazio zabalak dira eta beraz nik bi iparrorratz behar ditut espazio horretan ez galtzeko. Bat, neure buruari esaten diot, idazkera izateko arrazoia dela. Hau da, ni biografikoa eta ni literarioa bat datozenean, orduan esan genezake, inorren gainatu gabe, gure idazkeran bizi garela. Eta gure idazkeran bizitzeak, naiz eta modu desberdinan egin, horrek azken finean autentikotasuna ematen digute, ezta? Hau da, gure idazkeran bizi gaitezke alter ego batekin edo gure niarekin, eta baita zintzoak izan gaitezke gure idazkeran, litoak erabilita eta beste figura batzuk, baina nire ustez hori iparrorratza da. Hau da, idazketa eta idaztea izateko arrazoi bat da. Eta idaztearen ariketa honek egunen batean, nire bizitza bera barne hartuko du, nire existentzia eta beste iparrorratza nik erabiltzen dudana. Zera da, idaztea ehun moduko bat da edo tapiz moduko bat da, eta hor guk gure paisaia sortzen dugu. Hor badaude ari guztiak, ezta? Gizakiaren kondizioaren ariak dauzkagu hor, eta hor ikusi beharko dugu zer nahi dugun ehundu, ezta? Ibai bat, arroka bat, etxe bat, baina beti ere munduari konektatuta. Munduak metaforikoki suposatzen duen leihoari konektatuta, da gure barrutik kanpora, konexio hori bilatuz. Katarsi moduko bat bilatze aldera, edo bestearekin komunikatzeko moduan. Beraz, guk ehun horrekin zer egiten dugu? Nik uste dut poeta guztiek ekarpena egiten diotela beste tapiz handiago bati, beraz, nia, memoria, idaztea izateko arrazoi moduan eta literaturaren tapiza. Niretzat horrek dira oinarriak. Beno, ari horri tiraka, Olgaren poesian ere bi elementu oso garrantzitsuak dira nia, edo niaren bilaketa hori eta memoria. Olgaren kasuan gainera askotan nekazal memoriarekin lotuta, nekazal munduko emakumeekin lotuta. Beraz ez dakit, Olga, zer iruditzen zaizu memoria eta niari buruzko gogoeta, nola bizi duzuzuk hori? Bueno, nire kasuan noski nire historiako muinean dagoen zerbait da. Ni herri txiki baten jaioa naiz, Galizian, bertan hasi naiz. Beraz, nire kultura sostengua hor dago. Nire literatura hor dago errotuta, leku horretan, eta jende hoien memorian errotuta dago, nekazariak, eta guk egun alta kultura edo deritzogun hori ez daukaten pertsonak dira, baina jakinduri handiko pertsonak ziren, noski beraien arbasoengandik hartutakoa, baina askotan atzo gainera kazetari bati esaten nion, El Correoko kazetari bati esaten nion, txikitan, askotan, Humboldten papagaioaren antzera sentitu naizela, ezta? Orinokora heldu zenean, Humboldtek tribu batekin egiten du topo, eta tribu horrek papagaio bat zeukan. Eta hegazti honek, papagaio honek,
ez zituen tribuaren hitz berdinak esaten, beraz, Humboldtek galdetzen du. Baina orduan zer esaten du papagaio honek? Eta orduan kontatzen diote, papagaioa dela alboko tributik salbatu den bakarra. Gerran garaitutako tribu horretatik salbatu zen bakarra, ez? Eta uste dut honek, zerbait esaten diguna, ez da? Hau da, papagaio horrek iraganetik hitz egiten digu, ez? Tribu horri buruz, eta hori naturalistaren ikuspuntutik, eta ni papagaio horren modura sentitu naiz txikitan, ez da? Azkenengo hiztuna, edo sekretuaren, bere tribuaren hitzen sekretuaren gordailu moduan ikusi naiz, nik ere ikusi dut, ez? Txikitan 11 etxe zeuden gure herrian, eta etxe horretan jendea bizi zen, eta animaliak zeuden, baina orain ez dago ia ezer. Mirenekin gainera ibilia naiz bertan, eta uste dut Mirenek esan dezakela, hori horrela dela. Beraz, neskato hori, leku horretan hasitako neskato hori izan nintzen, eta nik ikusi egin nuen bertan zegoena, eta ni haren oinorde naiz, ezta, memoria estratifikatu hori jaso nuen, eta niretzat eginkizun morala izan zen, eta baita maitasunetik ateratzen zen behar bat izan zen, osea, nahi nuen beraien jakinduria hori komunikatu. Hau da, pertsona haien memoria transmititu nahi nuen. Beraz, nire ahotsa, nirea da, noski, baina nire ahotsak estratu guzti horiek hartzen ditu, hau da, jakintza guzti horiek, memoria guztiak, bizitza anonimo guztiak hartzen ditu barne nire niak. Noski, bizitza guzti horiek ez dira historian kontatuko, historia handian, ez? Azken finean, klase altuko gizonek idazten dute historia. Baina, esan bezala, hor bazegoen kultura bat, hor bazegoen jakinduria bat, eta hor bazegoen ezagutza eta jakintza batzuk, jente horiek sortutakoak, eta hauek ez ditugu historia handian ikusiko, baina horiek egiten dute intrahistoria deitzen dena. Eta pertsona guzti horiek sostengatu dute bizitza, gure eguneroko bizitza. Beraz, nire poesiak hortik edaten du, eta ahots guzti horiek erabilita ehuntzen da. Ez dakit Miren agur zerbait gehitu nahi baduzu, bestela bigarren galderara. Parentesia eginda eta barkatu, baina ahal dudanean kotxe hartuko dut zure herrixka horretan topo egiteko, eta zure hile beltzaran horri jarraiki, masusta bila joango gara. Hemen gaude, nahi duzunean, Miren agur. Ez genekien, lagunak zirenik, edo elkar ezagutzen zutenek, Miren agur eta Olgak. Beraz, interesgarria izan zen, baita beraiek ere elkar ezagutzen dutela, eta batak bestearen obra miresten duela, eta uste dut orduan gure erabakia ona izan zela. Eta hitzaldiarekin jarraituta, hau da, lekua, hau da, zuen poesia nondik irtetzen den, esan duzue, nia oso garrantzitsua dela zuen poesian, Miren agurrek aipatu du nia, egia edo autentizitate hori, ni biografikoa eta ni literarioa, eta atzo, Anarik hemen esandako zerbait ekarri dit gogora, Anarik hitz egin zuen, baita benetako ahotsari buruz, esaten zuen bere idazkeran kostatu zitzaiola bere ahots hori aurkitzea, eta uste dut zure kasuan ere lehenengo poemarioarekin, Azalaren kodearekin, lortu zenuen leku berri bat esartzea, ezta, euskal poesiaren munduan, hor uste dut lortu zenuela ni berri bat sortzea, eta gainera gorputzarekin lotura estua duena, gero hitz egingo dugu horri buruz, baina ez dakit zu ohartu zinen horretaz, idazten hasi zinenean, hau da, hor enuntziazio leku berezko bat, ez, hasieran ez nintzen kontziente, hau, idazten dudan heinean ikasi dut, orain bai hitz egin dezaket, eta bai, badaukat mini diskurtso literario bat orain, eraiki egin dudala, baina praktikan oinarrituta, baina prehistoriako urte haietan, orain dela 20 urte,
nik ez neukan neure burua idazletzat, eta ez nekien nora joango nintzen, eta hor intuizioa neukan gidari, baina egun esan dezaket niretzat poesia hainbat leku barne hartzen dituen lekua dela, ez? Poesian zer dago? Hemen, norberaren hemen hori, hau da, denbora eta espazioa, edo denborak eta espazioak, hau da, norbanakoaren edo norberaren espazio eta denborak, munduaren hemena, noski guk baita munduaren disfuntzioak tematizatzen ditugu. Eta planeta ente biologikoa bat da, arreta behar duena, eta poesia baita elkarbizitza leku bat da. Tradizioaren leku bat. Pertsona, mundua, tradizioa, baina tradizioa ulertuta baita mundu greko-latinotik datorren guztia eta kultura garaikidea hartuta, baina baita ahozko tradizioa ere kontuan hartuta, euskeraz. Gauza guzti horiek uztartzen ditu poesiak, eta azkenik hemen guzti horiekin, poesian dauden hemen guzti horiekin batera badago beste hemen bat, beste bat, eta hori izango litzateke geografia paralelo bat, eta geografia horretan barna sartzen gara idazten dugunean. Hau da, literaturarekin inkurtsioak egiten ditugu beste plano batzuetan. Hau da, beste leku mental batzuetara sartzen gara, eta hor, hainbat errebelazio hartzen ditugu. Ez da leku fisiko bat, baina bai da sortzaileok daukagun gune edo hemen bat da. Eta gune hori idazten hasten garen momentu horretan agertzen zaigu, beraz. Niretzat, elkarbizitza leku bat da poesia. Hainbat hemen uztartzen dituen lekua da poesia. Eta Olga, zure kasuan, azkenengo liburuan, deigarria da oso enuntziatzen duzun leku hori edo, ez da, Felicidade liburua sari naiz, poemario bat da, unkigarria, eta, alabaren jaiotza eta aitaren heriotza uztartzen ditu, eta leku oso konkretu batetik idatzita dagoen liburua dugu, oso unkigarria da, eta liburu horretan badago aipu bat, niri asko gustatzen zaidala, eta lehen esandako zerbaitekin konektatzen duelako, Miren Agurrek esan duen gauza batekin, esaten du, poesia bizitzako ekintza erradikala dela, eta pixkat hor benekotasun horrekin konektatzen gara, eta ez dakit zerbait esango diguzun honi buruz, bai, nik betidanik dudak izan ditut. Poesia genero literarioa denen. Azken finean, nik poesia bizi izan dut. Eta niretzat poesia egia izan da. Bizitzako egi bezala hartu dut. Hau da, munduan egoteko modu bat da poesia niretzat. Hau da, mundua behatzeko modu bat da poesia. Eta poema bat erakutsiko dizuet, ez dakit, hemen daukazue. Kuarzo Arriba da. Nire aitak bere aititengandik jasotakoa. Hor Galizako herri txiki horretan batu zuten. Gure aitari asko gustatzen zitzaizkion harri hauek, kuartzoa, bera nekasaria zen. Eta mende aldaketan etxe berria eraikitzea erabaki zuen, eta etxe horren inguruan esi moduko bat jarri zuen, edo lurrezko horma bat, eta horren gainean 100 harri jarri zituen, hau baino askoz ere handiagoak. 100 harri esan bezala jarri zituen hor, kuartzoak, eta noski, horrek azken finean objektu poemak dira, eta Galiziako kulturan, kuartzoa, naiz eta berak horrela esanez, eta segurazki bai, intuizioz bazekien, edo ahozko tradizioan behar bada bazekien, baina betzen oso kontziente, Galizan, elementu hau babes zat hartzen da. Hau da, bera hiltzerakoan, berak zer berak utzi
Zigun etxe bat, kuartzozko ezi izugarri batez inguratuta, ezta? Babes zirkulo hori, eta intuitiboki eta jakin gabe, behar bada tradizio hori, bera hil zenean, asko gustatzen zitzaion harri hau, eta nik zati bat hartu nuen, horma edo ezi horretako zatitxo bat hartu nuen, eta poltsikoan jarri nion, ehorztu aurretik traje horretan sartu nion, berarekin joan zedin, eta gero liburu bat ezagutu nuen, Galizako antropologia liburu bat, eta bertan azaltzen ziren kuartzoaren erabilerak Galizan. Eta gainera esaten zen, aspaldiko garaietan, Castroen kultura horretik, hau ere poesia modu bada, nire lagun arkeologoak esaten duten moduan, esaten zen, aspalditik kuartzo erabiltzen zela gida moduan, eta laguntza moduan, kuartzak lagundu egiten zigula. Orduan, intuitiboki, nik harri hori, objektu hori jarri nion aitari lagungarri izan zekio. Eta uste dut, orain kontatu dizuedan hau, azken finean zerbait poetikoa da. Eta hitzetatik haratagoa doa edo hitzak baino lehenago dago. Beraz, jende askorentzat poesia zerbait da eta egunero poesia egiten dute, hau da, praktikan jartzen dute errespetua, maitasuna eta sentsibilitatea, hau da, beraien ikuspegi hori praktikan jartzen dute, eta segurazki pertsona horiek ez dituzte bertsoak idatziko edo poemak idatziko, eta baita alderantziz ere, pertsona batzuek bai testu literarioak idazten dituzte, poemak idazten dituzte, baina behar bada, ez dira sakonean poetak, ezta? Hau da behintzat nik daudekadan sentsazioa zentzu honetan. Hau da, zer da poesia, eta ze espazio hartzen du barne poesiak. Niretzat poesiak dena hartzen du barne, baina jakin behar da ikusten. Eta egon behar gara gainera munduan leku horretatik, hau da poesiatik. Esa reflexión, además, está completamente vinculada a lo que es el étimo griego, ¿no?, de poiesis, que lo que significa es construir, hacer. No sé, mira, Agur, si quieres leernos algún poema que tienes por ahí preparada. Bueno, pues un poco para resumir las reflexiones que hemos hecho hasta ahora sobre el yo, la memoria, el mundo, etcétera, pues tal vez sería oportuno hacer una traducción improvisadilla de uno de los poemas de mi último libro que se llama Nola gorde errautzakolkoan, como guardar ceniza en el pecho. Y es un poema bastante divertido, pero que tiene su fondo trágico, en el que escenifico un encuentro con Margaret Atwood, como si estuviéramos las dos tomándonos un gin tonic a media tarde en mi huerto, en Miramar. Es un poema largo, pero voy a leer solamente un fragmentito porque creo que resume las preocupaciones fundamentales de mis aquis. La introducción, estamos ella y yo muy a gusto, viendo cómo las adelfas se mueven con la brisa, hasta que el mirlo vuela de la palmera al acebo, esquivando mi pregunta. ¿Sobre qué escribir? Dispongo las opciones sobre la mesa como si fueran los entremeses de un aperitivo. Escribir sobre el carácter que esboza la memoria fragmentada. Escribir sobre las marcas que ha tenido que romper nuestra genealogía. Escribir sobre los signos que nuestro ojo extrae de allí donde se posa. Escribir sobre el sello que todos y cada uno pegamos en todas las violencias.
escribir sobre el desamor y el duelo, sobre la muerte y el duelo, sobre la culpa y el duelo, y sobre el duelo y sobre el duelo. Escribir sobre el misterio de la poesía, sobre su objetivo, sobre su fecha de caducidad. El copo de nieve no sabe qué es agua. ¿Qué es la ceniza? Polvo que no puede recordar lo que fue. Eskerrik asko. Miren, Agur. Bueno, seguimos, yo creo que con cada tema estaríamos alargándonos mucho más, pero bueno, también quería traer otras cuestiones que se conectan con vuestra poesía, con vuestras aquís, y uno de ellos es la cuestión del cuerpo, ¿no? Antes ya lo he adelantado de alguna forma, que Miren Agur en tu caso es bastante evidente, y ya en el primer libro, en Azalaren Kodea, aparece una palabra que es azala, carne, digamos, o piel, mejor dicho, que alude a esta cuestión del cuerpo, ¿no? Y en tu poesía, en tu escritura en general, diría que es algo que es muy presente, ¿no? El hecho de que ese yo no es un yo metafísico desprovisto de cuerpo, sino que muy al contrario es un yo que tiene un cuerpo determinado y que es un yo que le duele, que siente, etc., ¿no? Bueno, podría coger un montón de citas, pero de un poema llamado Antxien Oharrak, decía Miren Agur, haragi berri batekin egiten dut amets, ¿no? Sueño con una nueva carne, de alguna forma, ¿no? Esta cuestión del cuerpo, ¿cómo la abordas cuando lo escribes? No sé si es como lo has comentado antes, como si a medida que vas escribiendo es algo que lo encuentras, es algo premeditado, ¿no? Bueno, es algo que he ido descubriendo, una especie de work in progress, ¿no? Pero lo primero que tengo que hacer es reconocer que en esto les debo mucho a las poetas gallegas, porque cuando leí los primeros libros que publicaba Letras de Cal, y leí en concreto un libro que se titulaba A teta sobre o sol, que era un libro que escribiste tú siendo muy jovencita, yo lo primero que fue quedarme con la boca abierta de cómo podía estar la palabra teta en un título. Y eso me hizo dar una vuelta también a mis esquemas y me dejé influenciar gustosamente por vosotras. Así que ahí mi homenaje también a vuestra influencia. Y me alegro que traigas a colación este verso precisamente, el de hay carnes y carnes, haragi berri batekin egiten dut amets, porque para mí sí ha sido una preocupación el manifestar la consciencia de un cuerpo perteneciente a una mujer sujeto. Eso suena muy rimbombante y suena muy a muy a frase de manual. Pero con eso lo que quiero decir es que de manera más o menos voluntaria, para mí ha sido una forma de rebeldía la crítica a los clichés estéticos que marca la sociedad de consumo. Y ese poema, Antxien Oharrak, precisamente surge de ahí. Soñar con una carne nueva que admite sus grietas, que admite los laberintos dejados por los fetos, que admite las respuestas anónimas de la orina, que admite los excesos de grasa. Ese es el retrato real del cuerpo femenino, esa es una de las vertientes que tiene el cuerpo en mi poética. Pero hay más. Por ejemplo, la explicitación del deseo sexual también es algo que acompaña a toda mi obra, ¿no? Yo me acuerdo cuando mi madre leyó uno de mis primeros poemas, me dijo que era un poquito verde. Pero más adelante, ya cuando se leyó el segundo, me dijo que tenía la excomunión asegurada. Bueno, en fin, aunque ella no estaba alfabetizada en euskera, creo que entendió perfectamente eso de euria ari zuen nire klitori gainean, ¿está? Llovía sobre mi clítoris, tu sexo olía a humo pardo y viejo, tus dedos marrones en mi vagina como ásperas ramas otoñales. ¿Por qué traigo esta cita? Bueno, porque ahora que descansa en paz estoy segura de que mi madre, pues bueno, aplaude en mis recitales, porque aunque esas expresiones
puedan parecer soeces al oído no acostumbrado, ya sabe que escribir desde la fisiología femenina es una manera de reivindicar cotas de libertad que se nos han negado a lo largo de la historia, ¿no? Entonces, hace 20 años, escribir vagina, clítoris, semen, saliva, etcétera, en poesía era una forma de hacer transgresión. Y, pues bueno, me arriesgué, de lo cual no me he arrepentido nunca. Entonces, consciencia del cuerpo perteneciente a una mujer sujeto, explicitación del deseo sexual y reposesión del deseo sexual. Otro aspecto importante muy vinculado al cuerpo es el del autorretrato. He hecho muchos autorretratos a lo largo de mi carrera poética y creo que responden en primera instancia a una búsqueda y una reafirmación de la identidad y después, posteriormente, a una actualización de esa identidad. El otro día, preparando unas notas para este encuentro, me reía porque veía que cuando escribía poemas a los 20 años, las mujeres que yo retrataba, que eran yo misma, eran de arena. Luego pasaron a ser de cristal. Luego la mujer de cristal pasa a ser mujer con sombrero y cuaderno. Y ahora, en el último poemario, es la mujer de los gatos. O sea, vamos a reírnos porque está clarísimo que esa transparencia y esa levedad del principio, que creo que también tiene que ver con la transparencia y la poca presencia en el sistema literario de aquel entonces, pues ha ido cogiendo peso y ha ido evolucionando pues precisamente a la edad que nos toca, ¿no? que es la de la vejez. Entonces, bueno, autorretratos, explicitación del deseo, consciencia del cuerpo de una mujer sujeto. También está la maternidad. Eso es un tema que tú has desarrollado maravillosamente, pero no puedo decir yo lo mismo. En mi caso, porque creo que hay una brecha generacional entre nosotras y a las escritoras de mi época o a las coetáneas mías de otras comunidades, el tema de la maternidad no se nos daba tan bien porque en aquellos años escribir sobre ese tema era incorporarse o seguir una corriente más tradicionalista. Y eso, cuando nuestra figura no estaba todavía en el centro de un sistema literario y no tenía el beneplácito del canon, pues era una desventaja. Con lo cual la maternidad sí está, pero está como si no estuviera casi. Y por último está también la presencia del cuerpo como alternativa a un lenguaje que es completamente insuficiente para expresar nuestras realidades biográficas, ¿no? Por eso el código de la piel y, como tú señalabas, esa hilazón semántica que existe entre casi todos los títulos de mis libros. Está la piel, está el ojo, están las manos, están los huesos y finalmente está el pecho, está el seno, ¿no? O sea, que es como un intento de visualizar corpóreamente o corporalmente lo que es la intensidad de nuestro yo, ¿no? de nuestra vida, nuestras verdades. Olga. Bien, lo primero que quería decir es que, miren, eso de que ya estamos en la vejez, corrígelo. Estamos en la madurez, pero en la vejez todavía no. Casi, ya mujer con gatos. Claro, yo si ya tú dices con gatos, pues no, en la madurez. En el momento más esplendoroso. Bien, bueno, muchas gracias, Miren, por haber hecho referencia, bueno, pues a las poetas gallegas como fuente también de inspiración. Yo creo que más bien fue una confluencia, un espacio, el del cuerpo y el de la conciencia y consciencia feminista también de la materia que nos forma, ¿no? Que fue un punto y un espacio al que llegamos de alguna manera juntas, ¿no? Creo que en esto, claro, tiene mucho que ver, por supuesto,
los caminos abiertos por el feminismo, y en el caso gallego muy especialmente, claro, juega un papel primordial el hecho de que la figura clave, ¿no?, de nuestras letras sea precisamente una mujer, claro, una mujer de la talla de Rosalía de Castro, nada más y nada menos. Rosalía de Castro decía que todavía no les es permitido a las mujeres decir lo que sienten y lo que saben, pero ella lo hizo. Ella dijo lo que sabía y lo que sentía, y por lo tanto sus nietas y tataranietas hemos recibido esa gran lección para decir lo que sentimos y lo que sabemos, y también lo que somos. Y lo que somos es mujeres con un cuerpo de una mujer. Por lo tanto, no se puede hablar, si uno habla auténticamente, no se puede hablar desde un espacio no habitado. El cuerpo es un espacio que habitamos, es nuestro primer territorio. Y por lo tanto una mujer habla desde el cuerpo de una mujer y por lo tanto también desde la experiencia social que ello implica. Creo que, por lo tanto, en la poesía gallega, y sobre todo en la generación a la que yo pertenezco, digamos, en lo que se ha llamado a xeración dos 90, ¿no?, la generación de los 90, junto con Yolanda Castaño, Lupe Gómez y muchas otras más que tú bien conoces, Miren, pues tanto ese influjo, ¿no?, de la presencia rosaliana como esa conciencia feminista nos llevó pues precisamente a un tipo de poéticas, de una subjetividad feminista muy marcada, una presencia del cuerpo muy consciente, claro. Y en mi caso concreto había además otro elemento, y era el hecho del que hablé antes, de pertenecer a una pequeña comunidad rural en contacto permanente con la naturaleza. Cuando uno crece en ese contexto natural, la percepción del cuerpo, la percepción incluso de los placeres animales, es mucho más cotidiana, digámoslo así. Y en este sentido, por ejemplo, mi madre siempre ha sido pues, una mujer muy natural, muy poco marcada, digamos, por la norma del pecado, digamos así, por la norma moral. Y bueno, ya que tú contabas lo que dijo tu madre, ¿no?, de esos versos, en mi caso sucedió algo parecido. En los primeros recitados que yo hice por la radio, cuando tenía unos 20 o 21 años, pues en uno de los poemas salía la palabra cona, que quiere decir coño, claro, en castellano. Y entonces mis padres estaban escuchando la radio, oyen eso, y mi padre le dice a mi madre: «Dixo, cona». Y mi madre le respondió: «Dixo». Y ahí se acabó el tema. Claro, la asunción plena de que la niña había dicho aquello y que no pasaba nada, en efecto, ¿no? Entonces, esa anécdota a mí siempre, bueno, lo he tenido siempre muy presente, ¿no?, como algo que ellos, bueno, consideraron natural, claro. Y por lo tanto en mi poesía hay también esa memoria de la comunidad ancestral que vive, claro, de manera natural, también la aproximación a la sexualidad. Si en un primer momento de mi escritura esto quizás se puso en un primer plano como también una forma de rebeldía de la que tú hablabas, Miren, claro, yo creo que ha acabado permeando toda mi obra, y ya no como un hecho reivindicativo o de resistencia, digamos, sino como la asunción profunda y natural de escribir, claro, desde el cuerpo de una mujer y desde los placeres de ese cuerpo. Es decir, desde una celebración materialista de la materia. Muy bien, Olga. Estamos casi fuera de tiempo, pero no quería dejar la ocasión para preguntaros también sobre la cuestión, hablando del aquí, pues de la cuestión de la lengua, obviamente. Entonces, el aquí
en vuestro caso es una aquí en euskera, una aquí en galego. Y no sé, cuando escribís vosotras, si pensáis en lo que supone escribir en una lengua minorizada, en este caso, en donde tiene contacto directo con una de las lenguas más habladas del mundo, que es el español, y qué supone en vuestra creación hacerlo así. Entonces, mira, Agus, si quieres, si podéis brevemente, Sí, pero uy, ya sé que es difícil. muy difícil este tema, hablarlo brevemente, pero... Está clarísimo que escribir en una lengua concreta, pequeña o minorizada, pues es un asunto que merece mucha consideración en este mundo en el que el desarrollismo, vamos a decir, ¿no? Y los condicionantes económicos pues propician consensos de exclusión de lo pequeño. Con las lenguas pasa como pasa con las pequeñas tiendas, que vienen las grandes cadenas y acaban expulsando a lo pequeño porque no puede competir con ellas. Entonces, escribir en una lengua pequeña es una decisión y es una opción bien razonada. Yo, a día de hoy, ¿por qué escribo en euskera? Cuando voy a centros escolares, muchas veces los jóvenes me dicen ¿y por qué escribes en euskera? Si escribieras en castellano venderías más libros y serías más rica, ¿no? Eso del dinero les importa mucho en la ESO, en DBH. Entonces, yo siempre les digo que escribir en euskera para mí es un acto de reacción. Askotan esan diet maitasun ekintza bat dela, eta nire berria delako, nire sustraiak direlako. Bestalde, konpromiso ekintza bat da nire gizartearekin, eta euskeraz idazten dudanean lagundu egiten dio Europako hizkuntzarik zaharrenetako baten iraupenari. Baitere ekologiarekin eta burujabetzarekin zerikusia duen ahalegin bat da. Gure hizkuntza ez dadin desagertu globaltasunaren amalgama edo nahasketa horretan. Esango nuke, estetikarekin ere baduela zerikusia, poetikarekin batera, poetika jartzen duzulako gizakiaren zerbitzura. Eta baita ere, bada modernotasunarekin zerikusia duen zerbait. Izan ere, apustu bat delako, emakumeari buruz kontatu dizkiguten estereotipoi kontra egiteko, beraz ekintza feminista bat ere bada. Nik uste dut, horiek direla nire 5 arrazoiak euskeraz idazteko. Olga, zure kasuan, galizieraz, galegoz idazten duzunean, ezagit kontzientzia garbi batetik egiten duzu, ala naturaltasunetik, zure kasuan nola da? Galiziera nire ama hizkuntza da. Nik eskolan ikasi nuen gaztelania, eta komunikabideetan, noski. Ez da posible kontakturik ez edukitzea gaztelenarekin, baina nire ama hizkuntza galiziera da. Ezin nuen beraz beste hizkuntza batean idatzi. Galdetzen diatenen zergatik, nik beti erantzuten dut, ezin dut besterik egin. Beraz nire sakontasunetik adierazteko modua da. Eta guztiz bat nator Mirenek esandako guztiarekin. Nire adierazbide naturala izateaz gain, erresistentzia ekintza bat ere bada. Eta baitare, maitasun ekologista bati ere erantzuten dio. Horren esandako guztia laburtuz, nik esango nuke, geure hizkuntzaren autua maitasun ekintza bat dela. Oso ondo bukatu duzu hain zuzen ere. Bueno, iruditzen bali mazaizue, orain entzuleen txanda irekiko dugu, norbaitek galderaren bat egin nahi badu, gogoetaren bat egin nahi badu, hemen aipatu diren gaiei buruz,
Hor, badago uste dut hor galdera bat, mikrofonoa behar da, mesedez. Internetetik iritsi zaigun galdera bat, irakurriko dizuet. Carlos Dairak idatzi du. Esaten du, jakin nahi nuke, zuen ustez poesiak baute duen ahalmenik desmemoriaren kontra borrokatzeko, edo uste duzuen hori ere ja gertatzen ari ote den. Bueno, kaixo, Carlos, espero du oso ondo egotea, oso poeta galiziar ona da, bide batez esan da. Hitzak duen ahalmena du, eta naiz gu saiatu botere gehiago ematen hitzari, ezin dugu mundua osorik eraldatu. Zeren errealitatean munduan, errealitate asko baitaude aldatu ezin direnak. Nik zer aldatu dezaket Monsanto taldeak egiten dituen barrabaskerien kontra. Ba oso gutxi, baina nire poemekin behar bada, azpimarratu dezaket, edo erein dezaket bokazioren bat, bokazio ekologikoren bat, edo naturarekiko errespetua. Orduan, nik uste dut poesiak ez daukala eraldaketarako aukerarik, baina baduela iristeko modu bat irakurlarengana, eta testu hori jasotzen duenean, halako batasun bat lortzen da, halako katarsi bat lortzen da, eta berbada bere inguruan ekintzaren bat burutzera eramaten duela. Nik uste dut arristak izan da hori besterik ez dugula. Galdera pixka tranpatia da hau, nik oso ondo baitakit, Carlosek baduela erantzun bat. Izan ere, hemendik lasterrera, aterako du liburu bat, publizitate pixka bat egingo diot, Punto de ignición izeneko liburu bat aterako du, eta berak hor emango du bere erantzuna. Punto de ignición hori, hain zuzen ere poesiari egindako kantu bat da, hain zuzen ere resistentziako modu bezala, utopia eraikitzeko modu bezala. Utopia oso garrantzitsua da, utopia delako ez leku bat, ez hemen bat, baina hor saiatzen ari zara espazio bat eraikitzen geure ametsei aterpea emateko. Horregatik, Carlos, nik badakit zer pentsatzen duzun, eta zein den zure erantzuna. Eskerrik asko, Olga, uste dut beste galderatxo bat bazegoela hor nonbait. Joan Bellok zioen, asturazko idazle batek, asturiera oso gutxik hitz egiten eta askoz gutxiagok irakurtzen duten hizkuntza bat dela. Nik eskertzen dizuet zuek idazten jarraitzea zuen hizkuntzan, eta Miren Agurrek dioen bezala, Julio Cortázar parafraseatuz, zu guztiak dira sua, hizkuntza oro dira hizkuntza. Bai, eskerrik asko Joan. Ongi da, ia bukatzeko puntuan gaude, ez dakit galderaren bat balin badago, badugu astirik. Muchas gracias. Ba, eskerrik asko guztiei, eskerrik asko Olgari, bere elkarrizketarengatik, gurekin egoteko prestutasunagatik, eta espero dugu hurrengo aldian aurrez aurre egon alizatea denok elkarrekin, eta Miren Agur. Muchas gracias.
Zuri ere eskerrik asko, entzulei ere mila esker, gutunak aurrera jarraitzen du eta hurrengo saioan elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko, espero dugu saioa zeuen gustokoa izatea. Saio honen ondoren, egileak liburuak sinatzen arituko dira liburu dendazen, Azkuna zentroko liburu dendan. Irteera modu seguru eta ordenatuan egiteko, egon zeuen eserlekuetan, eta bete itzazue aretoko langileen jarraibideak, amaierako lerroetatik hasi eta segurtasun distantzia utziz. Eskerrik asko. Muchas gracias. Esperamos que hayan disfrutado del encuentro. A continuación, los y las autoras estarán firmando